Bale, barrezten da hori, eskerrik asko tortzea den, eta lehenengo eta ben urte berrion. Bai, ez dugu kuresiditu izin, eta bai. Gai zerrenda, lehenengo puntue, komentatu dugu, bai? Abenduaren 10-eko osoko bilkuraren akta, horrengo osoko bilkurara ekarriko dugule, bale? Bigarren puntu, alkatetza dekretuen kontua ematea. Ondo, bai? Bale. Hirugarrena, kontratazio mailaren kide aldaketaren onarpena. Hemen irakizunez teknikoa izan den eta mailaren kidea Mikel Quesada Basauriko udalara joan da, eta bere ordez dekoguni Sendoa González, bere lan guztiek beteko dauz, eta horren artean bat izango da batzorde honen kidea izidea. Orduan beste kideakaz batera, baina martxan pareu da ja, badari lanean. Onarpena da, bozkatu behar dugu. Aldeko bozka, bago batez onartzen da. Laugarren puntua, udal eraikinen garbiketa kontoratua 2016 urtekoa, Brokoli SL enpresak, behin betiko bermea, eseresteko edo itzultzeko baimena hori da, emateko egindako eskairari erantzuna. Hori kontratua amaitu zanean, pasaden plenoan egin moduan kiroldegiko kontratuagaz, Brokolik eskatu duen udal diruzaintzan itxitako ez diru. Temea da, ez dakit dokumentazioa edo aportxuet estrabio izala, eta oin itzulin behutzu hori dirue, eta 121,81 euroko interes legala itzuli behar. Así que, hori da, akordio proposamena da, kontratu amaitzerakoan, udal diruzaintza jarritako 4.953,50 euroko behin betiko bermea esesteko edo itzultzeko baimena ematea eta interes legal gisa 121,81 euro ordaintzea. Bale, hori beboskatuko dugu, aldeko botoak. Bale, bago batez onartzen da. Bale, bosgarrena, kontu emoteak. Hemen, gogoratu azaldute da, baina auxiliar naturaleza betetzeko azterketa data altzean da, datorren astean 14an ospatuko da, polikiroldegien egingo da, batzordeak eta garabildana bideratuten, polikiroldegien goizeko 10etan. Ez? Ondo nabileneko? Bai, pentsetan da bat. Bederatzetan, barkatu. 10etan dago beste pentsatu. 250 bat kide aurrikusten dire torriko direzela, eta badago infrastruktura guztia prest. Egun horretan movimentu ikusten bada herrien, hori. Eta, Gabonetako ekintzak ondo joan direla danak, eguraldi txarrari aurre egiteko egun bitan brigadak gatzatuta da, aldapa batzutan eta oso altu dauzen zera osoetan, eta herritik bai aurreko gauean, aurreko goizan aurreko zite gaubeko hotzak, eta hori dekogu agurtzu baten. Eta azkenengo puntu duguaz, eskairak eta itaunak, ez dakit hemen zeuzateko bai, izan. Larun bat honetan nagun gazte planan zera bat dugu. Badakit, ez da, parte hartzea topatzutea ez da erreza momentu honetan, eta baina 30 euro ordaindutea, hola, ez dakit, doan pertsona bakoitzari, nik ez dakit parte hartzea deitu aldeako, igual beste erabaterako diru metalikoan beharrean, beste erabatera... Ez dakitu metalikoa, Lemoako dendata gastua egiteko, lemoako denda, komertzio... Bai, hori da. Lemoa eta ratie. Eta ezinde, bai, badakigu, bezalatzak eukidoguz. Eta, horrean lotute, behigarri da, erderari montañako preferentzie
bai, hori ere zain jaki, bai. Bai. Euskera esan da, bai. Egi esan, kenduzte Ez hemen... erderaz dago, bai. Apuket justifiketaken izango da espazioa. Urtetan gari nahu osan diago erderaz, baina gero testu guztietan da... Gero egin zen bideok eta egin dan... Bai, gero sare sozialetan euskera, bai. Eta hori egia da, egon garela, ez da lehenengo saiakera, ezin de, bigarren aldiz, hau hirugarren aldiz alegin du garela gazteak hurbiltzeko. Egia da, gatza egin dela eta diagnostikoa egin da. Gure badugu gazte plan on bat bideratzea, gazteak behar duguz. Hainbat saiakeren bidez, joan gazte lekure eta agarrenetara egon direzen lekutara, eta bueno, aztertzen egin gara Gardabera dan enpresagaz, eskarmentu handiko enpresa da, eta beste esperientzia batzuk eukidauki. Zeuren artean Bilbokoa, Zornotzan bertan, eta baizinde, 25 egia da, mugatu dela gaztien parte hartzea, eta ez dakit bi erdeko batxartzu bat eurekaz, 25 ez da izaiagatuko. Eta apurtuz beti baloratu dela, bestetan arazo berdina izan da irten bidea topatzeko, eta da, bide batez bertako komertzioa bat, ez da dirue emotearen, ez. Da lemuako dendatan edo inkluso erratiko nolan bideratuko da. Gatza da, parte hartzea, gazteana eta guztiona. Eta gure badugu, gonbidatut ez hauze, batzuk ebollo minio sartzen zari, 16:29 da zenben golditiketaren bat, lebolzuen, errazteko, 16:29 bat dute, behar bezkara sartzen. Bueno, baten bat, bai. Bai, hori zintzen, bai. Horregaz lotute ikusiko dugu, eta, ez dakit gazten guztako bat, tardeoa ikusiko dugu dana da barrien, ia zeruzketan. Importantena da emaitza onak lortzea, gero lana ono bideratzeko. Eta hori, bale? Zeu zer gehiago publikoan? Bale? Eskerrik asko.